Ikasten formak. Forma bat aipatuko dugu, da zuek bilatu inguruan forma hori duen zerbait. Nahi izan ezkero, pausatu bideoa, da bilatu lasai. Goazen ba! Hau da zirkulua. Ba al dago zirkulu formako zerbait zure inguruan? Adibidez, sandia. Edo erloju bat. Edo gabonetako bolatxoa. Hau da obaloa. Ba al dago obalo formako zerbait zure inguruan? Adibidez, meloi bat? Edo errukbiko baloia? Edo osto bat? Hau da hirukia. Ba al dago hiruki formako zerbait zure inguruan? Adibidez, pertsa edo esekigailu bat? Edo kartaboia? Edo gazta satitxoa? Hau da karratua. Ba al da zure inguruan karratu formako zerbait? Adibidez, kuxin bat? Edo gosaltzen dituzun galleta goxoak? Edo jolasteko erabiltzen duzun taula? Hau da lauki zuzena. Ba al dago lauki zuzen formako zerbait zure inguruan? Adibidez, domino fitxak. Edo leihoa? Edo liburu bat? Bestelako laukiak. Lau alde dituzten bestelako formak ikusi aldituzu inguruan. Adibidez, kometa bat. Edo etxe baten teilatua? Edo lanpara baten goikaldea? Hau da pentagonoa. Hau zailagoa da. Badira pentagonoak dituzten baloiak. Baita popit pentagonoak. Baita kanpadendak. Hau da hexagonoa. Da hau oktogonoa. Ikusi dituzu inoiz horrelako formarik? Erleek hexagonoak erabiltzen dituzte abaraskak egiteko. Torloju eta azkoin askok forma hexagonala dute. Beste aldetik, stop trafiko seinaleak oktogono forma du. Gezi eta gurutze? Ikusi dituzu gezi eta gurutze formak? Geziak beti agertzen dira teklatuetan. Gurutzeak berriz elizak bereizteko balio dizkigute. Da azkenak dira zeruan aurki ditzakegunak. Izar, hodei da ilargi formak. Adibidez, izar punta duten bihurkinak daude. Komikietan, pentsamenduak hodeietan agertzen dira. Da azkenik, kruasanek ilargi itxura dute, ez dezuste? Beno ba, hauek izan dira formak. Hurrengor arte, agur! Ipuin eta hezkuntza baliabide gehiago gure webgunean.